Ekin, bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Santa María, Madre de la Madre, Agor Maria Grazier beteaguna dago zurekin, bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Santa María, Madre de la Madre, Agor Maria Grazier beteaguna dago zurekin, bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Santa María, Madre de la Madre, Agor Maria Grazier beteaguna dago zurekin, bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Santa María, Madre de la Madre, Agor Maria Grazier beteaguna dago zurekin, bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruto Jesus. Santa María, Madre de la Madre, Aintza eta Aita Semari eta Espiritu Santuari, erruki jauna, Kristo ruki, erruki jauna, Andre Mari Santua, Jainkoaren ama Santua, Virginia Santua, Aitaren alaba maitiena, Jangoikoaren seme Jesusen ama, Espiritu Santoren jauretxea, emakume graziaz betea, emakume behartzu eta pala, Virginia guztiz garbia, Virginia eta ama, jaunaren mirabea, emazte tamaren eredua, Jesusen ikarle leiala, zorionekoa sinistu zenuelako, zorionekoa itxaru zenuelako, zorionekoa maitatu zenuelako, Elisaren ama, familiaren ama, gizon emakume guztien ama, bihotzarru gabekoen ama, maitasun ederraren ama, grazi guztien etorbidea, bakearen sortzailea, erromesen bidea, kristauen laguntzailea, gure erregina eta Andrea, Jangoikoaren bildotza zukenten dezu munduko pekatua, Jangoikoaren bildotza zukenten dezu munduko pekatua, Jangoikoaren bildotza zukenten dezu munduko pekatua, otoitzek izu gure alde Jangoikoaren amadone horrek. Jainko jauna, Maria Virginia Maginez betiko salbamena eman diozu gizarieri. Iguzu biziaren iturria den Jesu Kristo zure seme ekarri diguna, laguntzaile senti dezagura zure aurrean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Atxa Santuaren alde, gure aita zeru eta zerana. Santu izan bedi zure izena, etorri di zure reinua egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria Grazier beteaguna dago zurekin, bedenkatu zazun andre guztien artean, eta bedenkatu da zure sabeleko fruto Jesus. Aintza eta Aita Semari eta Espiritu Santuari, Arritokitoko amarginari salbia, agur erregina, ama arrukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude bare nume erbestetuo, zuri aiezka antzitan negar herri honetan. Ea bada itzulitzazu gure bitateko norrek, itzuli guana zure begi errokitzuiek. Erbeste honen ondoren, erako zaiguzu Jesus, zure sabeleko seme bedenkatu hori. O Bios bera, o errokiorra, o Maria Virginia gozoa, otoitzegizu gure alde Jangoikoaren amadone horrek, Jesu Kristo gure jaunaren agindua irabazi zagun.
Goazen guztio, goazen jainkoaren gana. Jainkoak esana, betor gure gana. Goazen guztio, goazen jainkoaren gana. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok gaur elizan Santa Teresa Jesusena ospatzen dugu, Birjina, eta berari laguntza eskatuz eman dezaigula barruko sakontasuna, berak bizi zuen bezelakoa. Eta presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Hoi jainko, zuk eraman zenuen Teresa Jesusena Jornet Birjina Santua maitasun osora. Zarrenganako ardura izanez, emaguzu ura jarraibeide dugula lagun urkoarengan Kristo zerbitzatzea. Honen maitasunaren testigu izan gaitezen. Zuretz seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizalde eta gizaldietan. San Paulo apostoluak Tesalonikarrei egindako bigarren gutunaren hasiera. Paulok, Silbanok eta Timoteok jainko gure aitarekin eta Jesu Kristo jaunarekin bat eginik dagoen Tesalonikako Eliz elkarteari. Grazia eta pakea zuei jainko aitagandik. Zenideok, eskerrak eman behar dizkiogu beti jainkoari zuengatik, zuzen den bezala, zuen fedea gero eta haundiago eta zuen guztion arteko maitasuna gero eta gartsuago egiten ari delako. Horregatik, arro sentitzen gara jainkoaren Eliz elkartearen aurrean jasaten ari zareten pertsekuzioen eta atsekabeen artean agertzen duzuen kemen eta fedeagatik.
Jainkoak zuzen epaitzen duela erakusten du horre guztiak. Jainkoaren erreinurako gai aitortzen bazaituzte. Erreinuagatik jasaten ditutzuelarik sufrimenduok. Gure jainkoak bere deiaren gai egin zaitzatela eta bere ahalmenaz bere betera eraman dezala onerako duzuen gogoa eta zuen sinesmenaren jarduera. Horrela, Jesus gure jaunaren izena goretsia izango da zuengan eta zuek harengan. Gure jainkoaren eta Jesukristo gure jaunaren onginaiaren arabera. Jaunak esana. Zabaldu jaunaren mirariak herri guztietan. Zabaldu jaunaren mirariak herri guztietan. Kanta jaunari kantu berria. Kanta jaunari lur osoa. Kanta jaunari bedeinkatu haren izena. Zabaldu jaunaren mirariak herri guztietan. Otsegin egunez egun salbatzaile dela, zabaldu haren ospea nazioetan, haren mirariak herri guztietan. Zabaldu jaunaren mirariak herri guztietan. Haundia baita jauna, guztiz goresgarria, jainko guztien aldean beldurgarria. Ez dira ezer atzerritarren jainko guztiak. Jaunak ordea zeruak egin ditu. Zabaldu jaunaren mirariak herri guztietan. Aleluia, aleluia, aleluia. Nere ardiek aditzen dute nere ahotsa, nik ezagutzen ditut, eta haie jarraitu egiten didate, ala dio jaunak. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, honela mintzatu zen Jesus, aizuek, lege maisu eta fariseu itxura zaleok. Jendeari zeruetako erreinuko sarrerak izten dizkizuenok. Zeuek ez zarete sartzen eta sartu nahi dutenei ez diezu uzten. Aizuek, lege maisu eta fariseo itxura zaleok. Baten bat judu berri egiteagatik itxaso eta lehor zabiltzate. Eta egin duzuenean, zeuek baino 2 aldiz gehiago bihurtzen duzue infernurako. Aizuek, gidari itxuok, honela irakasten duzue. Tenpluagatik zin egitea ez du baliorik. Tenpluko urreagatik zin egitea ordea behartu egiten du. Zoro itxu alakook. Zer da handiago urrea ala urrea zagaratzen duen tenplua? Beste hau ere ikasten duzue. Aldareagatik zin egitea ez du baliorik. Aldare gaineko opariegatik zin egitea ordea behartu egiten du. Itxuok alakook. Zer da handiago opari ala oparia zagaratzen duen aldarea? Aldareagatik zin egiten duenak, aldareagatik eta gainean dagoen guztiegatik zin egiten du. Tenpluagatik zin egiten duena, tenpluagatik eta bertan bizi diren jangoikoarengatik zin egiten du. Zeruagatik zin egiten duenak, jangoikoaren
tronuagatik eta bertan eserita dagoenagatik egiten du zin. Jaunak, esana? Aizuek, gidari itxuok. Askotan pentsatzen dugu Jangoikoak emandako fedea guretzako dela. Eta fedeak bi alderdi ditu, txanpon bat bezala. Alde bat aurpegia, geuretzat emana, eta bestea gurutzea, bestentzako emana. Ez gera, Jangoikoaren presentzian inoiz sartuko bakarrik, ez? Pertsona bat ez da salbatzen bakarrik. Inoiz? Bestela Eliza zertako dago? Eliza kendu eta bakoitzak bere Jangoikoarekin bat egin eta listo. Jangoikoak Eliza eraiki zuen, denok batera jun alizateko. Eta honekin batera esaten dut, txamponaren beste ikuspuntua, gurutzeana, beste ematea, dala geure responsabilidade handia. Askotan, aitu izan diazue, hitz egin dudala koherentzi buruz. Gaurko testuek hortaz dijoa. Judutarrei esaten die, aizuek, zenbat aldiz ez? Aizuek, irakasten dezue, baina zeuen bizitza nolakoa da. Eta gaur, testu honekin hala esaten digu. Aigu, irakatsi hala egiten dugu, baina geure bizitza nolakoa da. Aizuek, itxurazaleok, dio evangelioak. Importantea da fedea bizitzea, klaro. Eta fede horrek dakarren dogma, sinistea eta barneratzea, klaro baietz. Baina importanteana da baitare fede hori geure bizitzan gauzatzea. Fedea idea bat bezala sartzen balima da buruan, eta burutik inoiz ez balima da ertetzen, nahi dut asko falta da. Fedea ez dago, fedea ez zaigu eman idea bat bezala geure buruan gordetzeko, eman zaigu idea bat bezala, klaro baietz, baina ez buruan gordetzeko, baizik eta bihotzean, hau da, burutik bihotzera pasatzeko eta bihotzetik bizira pasatzeko. Moix eskatzen diogu gaur, ezta? Gure Jangoikoari, ez? Gure Jangoikoari eskatzen diogu gaurko honetan geure fedea bizi dezagula. Geure fedea bizitzen malin badugu, sakramentuekin, batiz bat sakramentuekin, geure otoitzakin eta karidadeakin, Santa Teresak egin zuena ere egingo dugu. Santa Teresa konbentu baten sartu zan, eta hortik mundu guztira juntzan mugitu gabe, lau paretan artean bizi izan zan, eta hortik iritsi zan bere otoitzari esker, Jangoikoarekiko zuen harremanari esker. Hoixe bizi dezagula. Hoixe da gure Jangoikoak nahi duen
Eliza. Ez Eliza dotorea, garbia, urrez beteta, oso ondo. Baina gure jangoikoak nahiago du gure bihotza urrez betetzea, harriak urrez betetzea baino. Decía que en el Evangelio de hoy lo importante es el concepto de idea que hoy se nos transmite en la Iglesia como dogma, hay que interiorizarlo mentalmente, claro que sí. Pero de nada sirve si se nos queda ahí. De nada sirve. Es como hacer una chuleta de un lado y de la otra dejarla cruda. La fe hay que entenderla, entre comillas, que nunca se puede entender en su totalidad, y llevarla sobre todo al corazón para poder vivirla, poder gozarla, poder darla, ¿no? Y eso es lo que hoy se nos dice, ¿no? Les dice Jesucristo a los judíos: ay de vosotros, que habláis mucho y luego no vivís nada, ¿no? Y siendo uno de ellos, Jesús también era judío. Pues que no diga de eso de nosotros, que diga: estoy orgulloso de ti, porque has hecho lo que has podido. Ya está. No nos va a pedir nada más. No nos va a pedir grandes cosas, sino hacer lo que hemos podido. Ya está. Aquí no se nos pide un 10 en un examen, no. Que si puedo llegar al 7, al 7. Si puedo llegar al 8, al 8. Si puedo llegar al 10, al 10. Se te va a pedir según los dones que se te han dado. Por lo tanto, si el Señor me ha dado unos dones, esos dones los tengo que poner al servicio, porque nos dirá: ¿qué has hecho esto con este don que te he dado? Si no te lo he dado para ti, lo he dado para el mundo. Somos sus brazos, somos sus manos. Jesucristo nos necesita. Pues le pedimos al Señor que contemplemos eso, la necesidad que Él tiene del ser humano para llevar su mensaje de salvación a todos los rincones. Angoikoaren laguntzaren beharrean gara, jo dezagunaren gana, Jesus jaunaren bitartez. Eliza katolikoa eta gainerako kristau elizek gaur egungo gizon emakumeei evangelioa sinitz eta leial eskaini ahal izateko bila dezagula espirituak eragindako eraberrikuntza eta batasuna. Eska desaigu jaunari. Beren kultura, erlijio edo arrazangatik naiz justiziaren alde egiteagatik pertsegiturik dauden egoera salatu eta haientzat zenide bihotza izan dezagula. Eska desaigun jaunari. Gaixo, ezin du, nahigabeturik edota bazterturik daudenentzat izan dezagula kristauok arreta berezia, sendabide eta irtenbidea bilatzen lagunduz. Eska desaigun jaunari. Geure parroki elkarteetan ager daitezela evangelioaren testigantza eginez. Kristau elkartea bizkortu eta zenideak zerbitzatuz bizitzeko prest egongo diren apaiz bokaziodunak. Eska desaigun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edeinkatu azu jauna, zeru lurrain jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ikarrizukun hogi hau. Lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren hogi. Edeinkatu azu jauna, zeru lurrain jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ikarrizukun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua. Hau xengo zegu, betiko zorenaren edari.
dedikatu dizu jauna, orain eta beti. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza auzoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Kristoren opari bakarraren bidez, jauna, zeure seme alaben herri egin gaituzu. Emaiozu honez, zeure Elizari batasuna eta pakea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bideizko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea, jaune eta guzti zantu jainko alguztidun beti erekorri. Egoki da bai zu gorestea, guretzat duzun ardura miragarria agertzen baituzu. Zeruetako erreinuagatik beren burua Kristori eskinita bizi izan diren santuengan. Horrela hasiera hartako santutasunera erakartzen duzu berriro gizadia, eta aurretik gozarazten dizkiozu hemen geroko bizi berria izango dituen ondasunak. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, gorezten zaitugu, kantatzen dugula. Santu, santu, Santu da, tirean guztien, jainko jauna, beterik dauzka, zure iztidak, Osana, zeru hoienetan, bedekatoa, jaunaren izenean, datorrena. Osana, zeru hoienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu gardauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afal ondoan, kaliz harturik, berriz erizkarrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire, oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hortzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazumaitasun osora Frantzisko Goreita Santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun, Lander. Eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure arpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengo guztiok betiko bizia iritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, hanen zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkede izan diren santuekin. Haiekin batean gorezetzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri,
Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana, santo izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emailuzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazotziten taldian erortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakia gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei paka uzten dezuet neure paka ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errebizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue alkarri pakea. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Hangoikoaren bildotxa, munduko pekatua, emaiozue pakea. Hona hemen, hangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, ez nahi zinor zure betxean. Baina ezazuiz bat eta zetatuko naiz. O zaude Jesus, aldarean, gordena zaitu bihotzean, zeruetako jauna handia, gure janaria. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean. Omaitetasun ugaria, gizonarentzat gehiegia. Hor zaude Jesus, aldarean, gordena izaitut bihotzean.
Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, salbamen sakramentuaz janariturik, arren eskatzen dizugu, Teresa Jesusena Jornet santuaren maitasuna imitatuz, parte izan dezagula egun batean arekin aintzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, ohartxo bat, igande honetan, irailak batean, igandeen, harritokietako novena parrokian egingo da. 10 terditan hasiko da novena eta 11etan beti bezala mesa. Harritokietan igande honetan ez da izango mesarik. Harritokietan igande horretan ez da izango mesarik. Harritokietako egunean igandea tokatzen da, goizeko mesa izango da 9etan harritokietan eta 11etan amen parrokian. 8 laurden gutxitan, 9 laurden gutxita barkau harritokietan hasiko da nobenaren azken eguna, eta parrokiko nobenaren azken eguna 10 terditan hasiko da hemen parrokian. Jauna zuekin, eta bedenka zitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Guztizona zaituko maite beti zaituko maite beti Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun etzi elkarrit ikusten dugu. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.